2023ko abenduan Real Unionek Aston Villarekin hitzarmen berri bat sinatu zuen eta horren baitan zenbait aldaketa ere egon ziren klubean, tartean klub txuri-beltza Villa Group taldearen barruan sartu zela, bertze mundu mailako hainbat talderekin batera eta gaur horren inguruan solasteko galera hurbildu gara eta Mikel Bengoarekin izanen gara, bera Real Uniongo kirol zuzendaria da. Kaixo Mikel, zer moduz? Egunon, oso ondo, eskerrik asko etortzeagatik. Bai, zuri guri hartzeagatik hemen zuen etxean. Bai. Aipatu dugu, ez, pasaren abenduan sinatu zenutela Aston Villarekin hitzarmena eta horren baitan zenbait gauza aldatu direla, horren inguruan ere arituko gara, baino hasieratik hasiko gara nolabait errateko eta jakin nahiko genuke, nola eman zen sinadura hori edo hitzarmen berri horren sinadura eta batez ere ze helbururekin. Bueno, azkenean dakigunez, primera ref maila oso gogorra da, maila oso zaila da egoera on batetan mantentzeko eta Real Unionek ekonomikoki bultzada bat behar zuen, ezta? Eta azkenean guk egia da orain maila erdiko talde bat garela primera refen eta gure ideia zen gero eta talde hobeago bat izan behar garela, ezta? Orduan, hori dela eta Aston Villarekin hitzarmen bat sinatu dugu, egia da gure bezeroak Unai Emeryk Aston Villako entrenatzailea dela eta Aston Villak internazionalizatzen ari dela edo hitzarmenak ixten ari dituela munduko klub askorekin, orain Egiptoko CEF klubarekin hitzarmen bat itxi du, Vissel Koberekin beste hitzarmen bat itxi egin du, eta bueno, bere ideia edo beraiei baita interesgarria iruditzen zitzaion, hirugarren mailako, Espainian dagoen hirugarren mailako bat talde batekin hitzarmen bat ixtea, eta beraiek Emery familiarekin duten erlazioa dela eta hitzarmena itxi egin izan dugu. Aipatu duzu, helburua alde batetik ekonomikoa zela, ez? Pixkat indartzeko zuen kluba, zuen lehen taldea batez ere, hori delako, ez? Zuen klubeko ardatzik garrantzitsuena, nolabait errateko. Baina, horrek epe motzeko aldaketa batzuk ere ekarri zituen, tartean jokalarien joan etorria edo batez ere etorri zirela. Guk azkenean bost edo sei jokalari 23 urte baino gutxiago dituzten lehenengo taldean izan behar ditugu eta guri bakarki jokalari horiek hastea asko kostatzen zaigu eta beti sinatu behar ditugu sesio moduan beste klubetatik, ez da? Azkenean urte honetan Realetik jokalari bat etorri da, Alavesetik jokalari etorri dira. Azkenean horrek egin ahal diguna edo Aston Villatik, Vissel Kobetik, CEFetik edo Vitoria Guimaraesetik jokalari nahiko onak edo maila altuko jokalariak hona etortzea eta guri hori lagundu ahal digu lehiaketan gero eta hobetoago izatera eta konpetitibitate altuagoa izateko. Horiek dira pixkat epe motzean, ez, egin daitezkeen aldaketak edo izan ditzakezuen onurak, ez? Real Unionek izan ditzakeen onurak. Bertze alde, epe ertain edo luzera ere izanen dira bertze aldaketa batzuk, agian arrobia lantzeko proiektuak edo bertze taldeekin ere konpartitzen alduzuen nolabait beraiek nola egiten duten arrobiarekin formakuntza, zuek ere hemen indartzeko edo alderantziz, ez? Zuek ere egiten duzuena, ara... Bai, pasaren hilabetean Mikel Duque eta biok, Mikel Duque gure metodologia arduraduna da, eta Birmingham egon ginen ikusteko nola egiten zutenan lan, eta gure ideia da hor duten lan ereduak edo hona ekartzea, eta gainera Birminghametik edo Japoniatik edo Egiptotik entrenatzaileren bat etorri baldin bada, guri hemen laguntzeko bai futbol zelaian jokalari hobeagoak prestatzeko edo skautinga hobetoago egiteko edo prestakuntza fisikoa gero eta hobeagoa izan dezan hona laguntzeko, oso interesgarria iruditzen zaigu eta gero baita uste dut guk
pasaren urtetik, gero eta Harrobian gero eta lan hobeagoa egiten ari dugula, eta hori baita guk gure lan eredua beste nazioetara eraman dugu. Hori da, eri pixko bat ez, epe, ertain edo luzera batez ere begira, izan ditzakeen aldaketa horiek. Aipatu duzu, bidai batzuk egin dituzuela azken hilabetetan, ez, Birminghamen izan zineten, orain dela gutxi Egipton ere izan zarete, eta bisitariak ere, jaso dituzue hemen galen. Horrek lagunduko du, ez, aipatu duzun metodologia truke hori edo egiteko. Hori da, azkenean Birminghamen egon ginen metodologia trukea egiten, eta hor ikasten zer nolako lan motak egiten dituzten jokalariak prestatzeko, baina egia da baita Egipton egon garela, Igor Emeri eta biok, eta guk han egon ginen txapelketa bat ikusten, Egiptoko 18 urte baino gutxiago zituzten jokalariak ikusten, azkenean oso interesgarria iruditzen zaigulako lehenengo merkatu hori ikustea, merkatu hori aztertzea, ea jokalariren bat ona etorri aldeen hurrengo urtean ala ez, eta gero baita oso interesgarria da, zeren han entrenamendu futbol zelaiak eta berriak dituzte, edifizio berriak dituzte baita, eta horrek guk urte batzuk barru taldea edo kluba hasi egin nahi baldugu edo betu nahi baldin badugu, ideiak lortzeko oso interesgarria da. Eta gero baita esan duzun bezala, ona Biselkobeko kirol zuzendaria etorri zen, baita Zepko kirol zuzendaria ona etorri zen, eta azkenean lehenengo bilerak izan dira, eta espero dugu hurrengo urtetik aurrera, hurrengo denboratik aurrera, gauzak guztiok batera, gero eta hobeago saiatzen egitea. Hitzarmen hau, abenduan sinatu zenuten hitzarmen hau, zenbat luzatzea espero duzu edo? Bueno, gure ideia da urte askotarako izatea, egia da hitzarmen hau hitz egin genuela Emeri familiak duen erlazioa, Aston Villarekin duen erlazioa dela eta, baina egia da gure ideia da klub hau gero eta interesgarriagoa egitea, gero eta hobeagoa egitea, eta guk klub hau kompetitiboa egiten baldin badugu, uste dugu Aston Villak, Biselkobe eta Zep gurekin lan egitea gustatuko litzaiekela urte askotarako. Ederki. Eta pixkat zehazteko gehiago edo, lehen taldeari begira edo eta Harrobiari begira ere, heldu den urterako edo heldu den denboraldirako zerbait berezia duzue prestatua, bertze agian metodologia truke bat bertze talde batekin, edo jokalarien trukea, zerbait zehaztua duzue edo? Gure ideia hurrengo urtean ona baita ere jokalariak ekartzea da, hori eremu botxean gure ideia printzipala da, jokalariak ona etortzea, eta guk saiatzea eta entrenatzaile multzo batek edo Birmingham edo Egiptora joatea, eta han ikastea entrenamendu motak, baina gure lehenengo ideia jokalariak ona ekartzea da. Jokalari onak, jokalari hobetu alduten jokalariak ona etortzea, eta hau ez dakit, que sea un punto medio para su crecimiento final, edo ez dakit nola. Bai, tarteko zerbait izatea, ez? Gero jokalari hori... Bai, azkenean gure ideia jokalariak ona ekartzea da, hemen progreso handi bat egitea, eta azkenean beraiek lehenengo mailetatako futbolean aritu ahal izatea. Ederki, Mikel, mila esker gurekin egoteagatik, hau kontatzeagatik, eta, espero dugu, zuen helburua den bezala, ez, Real Union haztea, garatzea, eta ez soilik lehen taldea, edo jokalariak, baita Harrobia ere, baita instalakuntzak, eta horrek denak ez lagunduko duelako, Irungo kluba handienetako bat hazteko. Uste dut, hau inflexio puntu on bat izango dela klubarentzako, eta kluba eta komarka futbol arloan pausu bat emango duela. Ederki, hori espero dugu guk ere, eta berriz ere, mila esker gurekin izateagatik.